Bideo honetan ekuazio esponentzialak ebatziko ditugu. Gogoratu, logaritmo eta esponentziala alderantzizko eragiketak direla. Lehen adibidea, 3 isa berdin 81 da. Isa esponentzialean dagoenez, despejatzeko 3 logaritmo moduan pasa beharko dugu, beraz, isa berdin logaritmo oinarrian 3 81. 81en deskonposaketa faktoriala egiten badugu, 3 berlau denez, isa berdin logaritmo oinarrian 3 berlau, beraz, isaren balioa 4 izango da. Goazen beste adibide bat ikustera. 10 berrisa, kentzazpi berdin 1517. Kasu honetan, esponentziala ez dagoenez bakartua, -zazpi hori bestaldera batzen pasa beharko dugu. Beraz, 10 berrisa berdin 1524. Isa despejatu nahi badugu, esponentziala logaritmo moduan pasako dugu, beraz, isa berdin logaritmo oinarrian 10 1524. Kasu honetan, emaitza ez denez zehatza, kalkulagailuaren bidez kalkulatuko dugu eta isa berdin 3,18 izango da.